Gauza gara ditz. Ja, parek eta. Juhu! Zoriona? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bitu. Ba, eskerrik asko handi bat, Argia Komunikazio taldeari. Izan ere, ba, nire ustez behintzat, Argia saria da urtean Euskal Prentsa mailan, ba, zera ez, aipamen nabarmenenetako bat. Eta Kulturaz Kooperatibaren proiektu bat nabarmentzea aurtengoan, ba, guretzat benetan indar pizgarri izango da, nola ez. Nik eskerrak eta zorionak eman edizkiot aurrena, ba, hori Azpeitiko kultur komunitate antolatuari. Nola ez, aipamen berezia DAPako lan taldeari, eta horrekin batera ba, DAPa proiektu hau, ikusentzunezko proiektu hau, ba, egingarri bihurtu dutenei ba, esker zorra adierazi. Batetik, ba, bidea jarri zigun Ialgi zera, kultur egitasmo kolektiboari, eskerrik asko, bestetik Fagor taldeari, ba, sostengu ekonomikoa eman zuelako, eta baita ere, ba, gure jardun oinarrizko babesle, gure jardunean oinarrizko babesle den ba, Azpeitiko udalari. Eta bereziki, haindik indar gehiagorekin nahi baldin bada, ba, kultur sortzailei eskerrik asko handi bat, eta Kulturaz Kooperatibako langile guztiei. Nik uste, ba, hoxe, gure xedea da euskal kulturari bizirik eta osasuntzu eusten saiatzea, eta inoiz, inoren begietara, sarigarri baldin bada, ba, hainbat hobe ez da, mila esker, eta ba, zorionak da nahi. Ba, hori, bueno, otok dio bezala, lehen eta behin eskerrik asko. Guretzako saria, o, bueno, izugarrizko indarra izan da, bi urtetako lana da honen atzetiken, baina espero deu ba, beste hainbat urtetako ba, ba, lana egongo alabaitare, etorkizunien, eta gu gogotsu gaude, eta bueno, eskerrak eman batez bide lagun euki ditugun sortzaile guzti hoi edanai, oza, behaien etxeko bat iriki diguena, behaien, ba hori, behaien sorkuntza, pedrada, intimidade guzti denak bota dizkiguenai, eta hori, behaiek die protagonista azken batien, gu atzien gaude, gu pres gaude behaien, ba hori, sorkuntza lan guzti hori denak jasotzeko, baina bueno, gu pres gaudela hori, sortzaileen bidien aurrea segitzeko, eta hortako, bai. Oso ondo. Bueno.